Arte gradua amaitu nunean eukin nun ez dakit zan krisi bat, edo zan zengoet nire bizitzakin bolbara luze bat. Eta bastante aldendu nintzen pinturatik, artetik orokorrian ematezian ziurgabetasunagatik, edo ez nekilako pixkat nondik hasi, ez nekan ere ez bideo bat hain zuzena edo hain markatua, ez? Gero eukin nun aukera juteko Arabako herri txiki batea bizitza lagun batzukin, eta mudantzak eta gauza hauek diala topatu nituen, karrera garaitik horretan azkan argazki zar batzuk, eta topatu nun bat zela nire aitona, hiltzala duela pare bat urte, orduan izango zian, lehenoko etxeko sukaldian, justo kamara bera eta iruditu ziten enfoke interesgarria eta polita zekala, horren esan dut, hau hartu eta pintatu ingoet. Eta amonai oparituko jot, ez? Opari hortatik hasi nintzen pintatzen berriro, horiteko gogotik bezala. Eta inun eta ikusi nun, zerbait, nik guztuak gatuko nintzen zerbaiteko gain nintzala, hainbeste denbora ezerren gabe pasata geho.